Gaurko azalpena oso erraza da. Hain erraza, non nik uste dut 2 minututan praktikatu jaia gabe joko begin ahal izango duzutela, begira. Olaitz izan dugu lehen hemen eta berarekin egin dugu magia. Gaur, begira, azalpena oso bizkorra izango da. Joko egiteko 3 gauza berritu bakarrik. Sokatxo bat, edo zein soka mota, uztail bat, edo eraztun bat, nahi dezutena, eta zapi normal bat, edo zen zapi balio du. Mukietako zapia, baina garbia. Beraz, zapitxoa lehena erakutsi egingo dugu, ez duela ezer, soka emango diogu pertsonari, begiratzea ez duela ezer, eta berdina uztailiarekin. Elementu guztiak normalak dira, ez dute prestakuntzarik behar. Baina hori bai, orain egingo duguna, benetako magia da. Ze txorakeria jokoa, baina ze harrigarria. Begira, bakarrik, soka erditik hartuko dugu. Eta erdigunea uztailetik sartu ingo dugu. Ikusten? Horrela, erraza. Orain, 2 puntak erdiaren barrutik sartuko dugu, eta uztaila hor korapilatua geratuko da. Atera ezinik. Ikusi dezute? Berriz egingo dugu, oso erraza da, soka erditik hartu, sartzen dugu uztailaren barnetik erdia, eta 2 puntak sokaren erditik. Eta horrela geratzen zaigu. Bai? Beraz, orain, oso erresa. Laguntzaileari eskatuko diogu 2 puntak fuerte hartzea. Eta guk zapiarekin estaliko dugu uztaila. Zer gertatzen da zapi azpian? Oso erresa begira. Bakarrik egiten duguna da. Zati hau da, 2 punten gainetik pasatzen dena, ireki egiten dugu. Eta begira ze txorakeria. Horrela ireki, eta badugu kanpoan. Beraz, 3 artezen batu, olaitz kasunetan edo laguntzaileak atera egiten du, eta badugu soka alde batetik, eta uztaila bestetik. Begira, motelago, horrela korapiloa izan da, atera egiten dugu horrela, begira zerrez, tiratzen pixkot, eta olaitz tiro egin, eta uztaila aske dago. Hazen magia. Erreza, baina ze politxa.